denoi, hemen gaude beste behin asteko albisteen errepasoa egiteko. Eta hasteko Gernika Lumoko albiste batekin hasiko gara. Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea, auzipetu izana erabat zentzugabea dela esan du Eusko Alkartasunak. Eta bakea eta elkarbizitza oztopatzen dituela. 2013an Gernika saria hartu dute Jesus Egigurenek eta Arnaldo Otegik, eta Ezker Abertzaleko buruzagia saritzeagatik terrorismoa goratzea leporatu diote Gernika Lumoko alkateari. Arnaldo Otegi eta Jesus Egiguren politikariei emandako Gernika sariaren harira eta Dignidad y Justicia elkarteak egindako salaketari jarraiki, Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkatea inputatu du Espainiako Auzitegi Nazionalak. Alabaina, Gorroñoren alderdiak, Eusko Alkartasunak, alkatearen kontrako salaketak erabat zentzugabeak direla esan du. Hain zuzen, Espainiako estatua normalizazioa, bakea eta elkarbizitzaren eraikuntza lortzeko bidea oztopatzen ari dela esan du EAK. Alderdiaren esanetan, gizartearen gehiengo zabalak Otegik eta Egigurenek egindako lana babesten du. Era berean, Gorroño giza eskubideen defentsan lan handia egin duela nabaria dela esan du EAK. Irailaren 13an joan beharko du Gernika Lumoko alkateak deklaratzera eta alderdikideak izango ditu lagun Espainiako Auzitegi Nazionalean. 2007tik 2011ara Europatik jasotako diru laguntzak bueltatu egin beharko dituzte ontzioletako inbertsoreek. Europako batzordearen erabaki horrek, eragin latzak izan ditzakeela ohartarazi dute gobernu, sindikatu, langile zein alderdi politikoek. Ontzioletako beharginek borrokari eutsiko diotela esan dute. 2007tik 2011ara bitartean, tax list sistemaren bidez ontziolei emandako laguntzak itzultzeko eskatu diote Espainiari. Isuna inbertitzaileek ordaindu behar dutela ebatzi dute, ez ontziolek. Azkenean beraz, isunei eusta onartu du Bruselak. Ontzigintza sektoreko enpresak biltzen dituen Euskal Herriko itsasforoak esan duenez, erabakia diskriminatzailea eta injustua da. Gainera, erakunde horren arabera, ebazpenak ondorio argiak izango ditu ontzigintza sektorean, nahiz eta dirua itzultzera behartutakoak inbertsoreak izan. Hortaz, kalteak murrizteko gogor lan egin behar dela esan du. Inigo Urkullu lehendakariak aldiz, ontzien eraikuntzarako beharrezko parte bat zigortzen du ebazpenak, eta isuna kalterik txikiena sortzeko moduan esartzeko eskatu du. Bestalde 2006tik 2009ra ordaindutakoa jasoko ez dutelako kesu dira Bermeoko kirol portuko erabiltzaileak. Euskal Herriko Auzitegi Nagusiaren aginduz 2006tik aurrera ordaindutako gehiegizko kuota itzuli behar die Jaurlaritzak portuko erabiltzaileei. Baina 2009 arteko likidazioak preskribatu egin duela dio Jaurlaritzak. Eusko Jaurlaritzako azpiegitura eta garraio zuzendaritza jakinarazi legez, hilabete honetan hasi dira portu sarrean amarratzeak dituztenek ordaindu izan dituzten gehiegizko tasak likidatzen. Tasa legeak agintzen duena bete behar dutela esan du Jaurlaritzak. Portu sarra elkartea alandabe ez dago ados Jaurlaritzak hartutako erabakiarekin, izan be, urte batzuetako kitapenek preskribatu egin dutela eta 2009 arte ordaindutakoa ez dia bueltatuko Jaurlaritzak. Zapatuan bilduko dira portusarreko erabiltzaileak Nestor Basterretzea aretoan. Iraungitako kitapenekin zer egingo duten eztabaidatuko dute batetik, eta pentsiodunen kasuak aztertuko dituzte bestetik. Udako Euskal Unibertsitateak Astran emondu herri mugimenduei buruzko ikastaroa. 25 ikasle ingururekin batera, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleek, herri mugimenduetako kideek eta parte hartuz ikerketa taldekoek be parte hartu dute. Bi egunetan, herri mugimenduei buruzko ikastaroa emandu Udako Euskal Unibertsitateak Gernika Lumoko Astra Kulturarako fabrika sozialean. Bizipen pertsonalak eta kolektiboak aintzat hartuz, egungo gutxiespen eta zapalkuntza modu desberdinen inguruko gogoeta egin dute ikastaroan parte hartu dutenek. 25 ikasle ingururekin batera aritu dira baita Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak, herri mugimenduetako kideak eta parte hartuz ikerketa taldeko kideak be. Kiroletan liderraren gandik 3 puntura dela lehiatuko ditu Urdaibaik estropadak asteburuan. Pasai Donibanen zapatuan eta Orion Domekan. Elantxobekoak be Orioko uretan lehiatuko dira zapatuan. Mundakak barriz, Pasaian izango du estropada Domekan. Kortezubin mendimartxa egingo dute zapatuan. 8. antolatu dute eta parte hartzaileek 2 ibilbide izango dituzte aukeran. Eguerdian, herri baskaria egingo dute. Eta Gorosikan Euskara egunak barritasunak ekarriko ditu aurten.
Barritasunak dakartza urten musikako euskera egunak. Zapatuz egingo dute lehenengoz eta adin guztientzako jarduerak prestatu ditu Erdu Gazte taldeak. Barritasunen artean, herritarren artean egingo duten jinkana jolasa aipatu dute antolatzaileek. 3. urtez antolatuko dute gazteek euskera eguna musikan errotuta egon den egun hori berreskuratuz. Ean poesia egunek beteko dute asteburua. Domekara bitartean, errezitaldiak, irakurketak, antzeslanak, kontzertuak eta beste izango dira herri horretan. Gernika Lumon Barriz, jaietako baltza jaitxieragaz amaituko dituzten gazte olimpiadei hasiera emon diete asteon. Kuadrillatan banatuta pasealekuan egingo dituzte olimpiadetako probak martitzen ero. Lehenengo jardunaldiko irudiekin agurtuko dugu guk albistegia. Ondo izan du. Da zure eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi. Gose didenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Da zure eskutik debekaturiko egin, tiroka dabiltzan aurrak jolasetan ikusi. Preso didenen izenean, arresiak zutan ikusi. Da zuretzat, udarako gau luzeak abesti honen akordea. Da zuretzat, Euskal Herriko gailurrak zutik haudenaren seinalea. Da zure eskutik, beldurrik gabe bizi, aldaketa bat munduan, hil aurretik ikusi. Herri zapalduen izenean, buruak erortzen ikusi. Da zure eskutik bidean aurrera egin, negarrez bizi direnen irrifarrea ikusi. Zeruko dei grisen artean, argizpi berri